Arratsaldeon. Gaur, Zumarragako zinegotziak izandako batzuk bildu gara. Momentu historiko honetan eta maiatzean izan behar diren udal hauteskundeen aurrean gure ikuspegia emateko. Gu, Ezker Abertzalearen izenean aurkeztu izan gara. Eta Zumarragarrek beti bere babesa eman digute. Egoera politikoaren arabera emaitza desberdinekin. Zentzu honetan, legalki aurkeztu ginen azkeneko hauteskundetan, 1.084 bozka eta 3 zinegotzi lortu genituela gogoratu behar dugu. Izan ere, azkeneko bi udal hauteskundetan, Zumarragako ezkertiak eta abertzalek ezin izan dugu legalki aurkeztu. Eta horrek esan nahi du, gaur egun 30 urte baino gutxiago duten Zumarragar gazteek, ezin izan dutela demokratikoki eta librekin beraien nahi izan dituzten hautagaiak aukeratu. Egoera antidemokratiko hau onartezina da eta aldatu beharra dago. Eta ez dugu hau esaten bakarrik ezkertiar eta abertzale garen heinean, baizik eta Zumarragatar bezala, PSOE erabateko gehiengoa duen udalbatza hau artifiziala delako, demokratikoa ez delako. Egoera hau gainditzea da, izan da eta izango da gure lan politikoaren helburu nagusietariko bat. Horregatik, Zumarragako Ezker Abertzalea urrengo maiatzean udal hauteskundetan egongo dela adierazi nahi dugu. Orain dela aste batzuk, Iruñean, Ezker Abertzaleak alderdi politiko berri bat aurkeztuko duela iragarri zuen. Alderdiaren legea beteko duena. Guk ekimen honi gure babesa eskaintzen diogu. Alderdien legearekin ados egon ez arren. Euskal Herriak momentu politiko berri bat bizi duela uste dugulako. Eta Ezker Abertzalea legala izateko garaia delako. Ezker Abertzalea alde bakarreko erabakien bidez, hainbeste urteetan blokeatuta egondek egoera politikoa desblokeatzen hasi da. Hor daude adibidez, zutik Euskal Herria ebazpena, Zumarragako militanteok gogo biziz babestu genuena, eta Gernikako akordioa, naiz Bruselako adierazpena. Oraindik orain, Espainiako estatuak mugimendu hauei ez die positiboki erantzun, baina Euskal Herritarren eta nazioarteko eragile bultzadari esker aurrera pausoak emango direla ziur gaude. Hauteskunde hauek prestatzen denbora luzea daramagu. Prentsaurreko honen bitartez, Zumarragan dauden ezkertiak eta abertzale guztiei dei egin nahi dizuegu, herri programaren lanketa parte har dezazuen. Zure ahotsa gure hitza lemapean, krisiak Zumarragan sortzen dituen arazoak ukituko duen herri programa osatu nahi dugu. Euskal Herrian irekitzen ari den prozesu demokratikoa dastatuko duena. Haize freskoa arnastuko duen eta udal mailan ere benetako aldaketa politiko eta soziala ekarriko duena. Anti hori zentzuzko erabilera emango diona. Arcel horrek eragiten duen kutsadurari aurre egingo diona. Nagusiekin hitz egitera eseriko dena eta gazteenen soinua eta hitza izango duena. Eskuz idatzita eta sarean zabalduko dena. Azken finean, denontzako herri programa bat izango dena. Hau dena behar bezala lantzeko, ezkertiar eta independentista guztiei, datorren otsailaren 13an, igandean, eguardiko 12etan, jubilatuen egoitzan izango den herri batzarrean, parte hartzeko gonbidapena luzatu nahi diegu. Gaur, inoiz baino gehiago, egoera desblokeatzeko lan egin behar dugu. PNV eta Estatu Espainoleko PSOE edo PPek ez dute behatz bat bera ere mugituko gauzak aldatzeko. Bakea eta demokrazia inoiz baino hurbilago daude. Eta hurrengo hauteskundeetan denon laguntzarekin beste aurrera pauso berri bat ematera goaz.
eta hurrengo maiatzako eta biko hauteskundetan, orain dela 12 urte lortutako 1084 bozka haiek gaindituko ditugu. Zumarragako herriak aldaketa politiko eta soziala nahi duelako. Eta egungo udalbatza ikusita, Ezker Abertzalea delako aldaketa hori gauzatuko duen indar politiko bakarra.